hiru lore dotore, askatasunean. Beste hainbat ditugu, kaioletan barnean, guztiontzat ardura, barka ezinean, lagunak aska ditzagun eta zilanean. Tararai, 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 eta zilanean. Eman da pausoa, boterea indartxo, ta begiak lausoa, zenideek dituzte, zazpi arazoa, aurrera gure kideak, taien gurasoa. Tararai, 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 taien gurasoa. Baitugu berria, egun gozo gazia, eta une larria, batzuk kalean daude, hau bai pozgarria, noiz askatuko dugu geure Euskal Herria. Tararai, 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 geure Euskal Herria. Bueno, es que nahiko, hotxa gabe dagoia, ohitura falta. Bakarrikan eskerrak eman nahi genuen, urte luze hauetan, eta beti Euskal Herriak, Euskal jendeak adierazten digun maitasuna,
ze zue guztien indarra gure indarra da hor barruan, eta bai sasitan dago jendearentzako kristona da, eta bueno, batzuk jarraitzen dira txiroketa, jarraitzen da tortura, jarraitzen da dispersioa areagotzen, osea, hau okerra gora doa, eta azken finean ez dihoazte pertsonen aurka, baizik eta aske erabaki nahi duen herriaren aurka, eta gukin ezingo dutela, eta hori, bajotak irabazi gazte. Gelditu diren kideak eta burkideak, eta gehien bat labeko lankideei, orain hasi gera beraien utxunean nabaritzen, orain kalean gaudela, eta, bueno, Maneron, eta Txo, eta Tito, eta denentzako, eta ostia, eta gure oroimen berezia beraientzako. Viva!